Eta hemen da gure Toni. Arratsaldeon, zer ez, Toni? Ba, gintonik batzu preparatzen. Gintonika prestatzen. Gintonik alda joeran dagoen edaria. Bai, samarko baietz. Dendera samar bada, Tonik gurditxo honekin koktelak eta gauza prestatzen ditu, eta behin eta berez ikusten ari gara, Euskal Herrian gauzak asko aldatu zaizkigula. Garai baten Kuba Libre edaten zen, erruz gainera, ezta? Bai. Ja. Ja, Kuba Librea pasada, moda ez da. Aha. Gintonia guain. Gintonika. Bai. Eta ginkasa? Gutxiago. Gutxiago. Ze garai batean... Asko daten ziren, baina espaldi honetan, gintonik eta gintonik. Eta gintonik. Eta ze gintonik prestatzen ari Era gintonik, hau klasikoa izango zen. Tankerai, pomelo, lima eta ipuruak. Ja. Tonikak, Bueno, prestatu. Aizue, maiki deuzuek, ze? Gintonik zalea galtzaete edo? Nik... Ez ezkorik ez hemen, Maia? Nik erango nokoek, Bai, Bai. Aizue. Gustora. Ordu honetan gintonika eta telebizioan, ez dakit, oso zera den, oso itxur oso eta... Baskalondoan primera. Baskalondoan bai. Nik izte guztuen nik erango joan. Bai, motel, bai. Jarko ezkiboa. Ba, segi prestatzen, gintonika. Bai. Itzi hartzarazu, ez? López de Luzuriega, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arabako gin, Arabako ginebra sortu duzu ezuek orain gutxi. Bai, bueno, gu berez ez, gu irudia egin dugu eta etiketa eta irudi grafikoa guk egin dugu, baina bai, berria da. Berria. Eta hauxe da, gin hau, gin bail du izena. Ondo hain naiz, gin bail. Bai. Zuek egin duzuena da beste lankide batzuekin, etiketa eta irudia. Eta beste batzuek sortu dute hau, ez? Gin bail, ze esan nahi du? Ba, ez genekien, baina euskaraz sombrerua da, edo kapela. Kapela, eta horregatik jarri diozue kapela zerari, ez? Elementu grafiko. Gi horri, bai, norbait esateko. Eta orain dela hilabete bat sortua da gin hau, ginebra hau, nola egiten da? Bai, hain zuzen ere, apirilaren 26an atera zuten, San Prudentzio jaiarekin koinziditzeko asmoz, eta Amurrion egiten da, hatxa destilategian, eta oso era tradizionalean egiten da. Kobrezko alanbikeetan egiten da. Bai, 150 urteko kobrezko alanbikeetan. Osagai guztiak ere, botanikoak dauzka, zitrikoak dauzka, eta ura, nerbioi ibaiko ura da ere, así que Arabarra 100%. Arabarra 100% eta premium ginebra da, ez? Alegia kalitate goreneko ginebra. Hori da. Ja, eta burutazio nork izan zuen edo nola sortu da? Sortzaileak Rodrigo Nagore eta Iratze izan dira, eta Baskaloste baten izan zuten ginebra bat sortzeko ideia. Zergatik? Baskaloste horretan lagun eta familiarekin zeuden, eta txirrindularitzari buruz hizketan, ez? Omen zegoen lehen Karpi izeneko talde, txirrindulari talde bat. Eta Karpi era berean likore bat da. Laranjasko likore bat. Bai. Manuel de Hatxa destilategian egiten dutena. Eta hildo horretan hasi ziren pentsatzen, eta destilategiari buruzko informazio gehiago izan zuten, beraiek ere oso ginebra zaleak dira, eta hola hasi zen. Eta hortik sortu zen, eta hementxe dago, gin bail hau. Eta hau non eros liteke, hau ja saltzen ari zarete? Salgai momentuz eskaerak egin daitezke web orrialdearen bidez. Gero, zenbait tabernetan eskuragarri dagoia. Eskuragarri botila berez ezin duzu erosi, baina gin tonik bat hartu dezakezu, txupito bat, nahi dezuna. Eta, prestatua dago supermerkatuetan egoteko eta salera hundietan egoteko barrakodea baduelako, ez? Eta maiatzaren 20tik eskuragarri dago, salgai dago Gironako supermerkatu kate batean. Nova bendan. Gironan saltzen da gin bail hau. Bai, hori da. Ja, eta ze eratako ginebra da, ze? Nahiko suabea da, ni ez naiz oso ginebra zalea, ez naiz sekula izan, baina hau probatu danetik, egia esan, txupito bat hartzen baduzu ere, gozua dago, suabea dago, ez dauka olako usai fuerterik edo kolonia usairik. Oso gozoa dago, benetan. Eta tonikarekin hartzeko ere balio du? Noski, hori da. Nola edan behar da?
hau? Gin bail hau? Sortzaileen esanetan, eta nik horrela daztatu dut ere, oso era simplean. Hartu ezazu edalontxi handitxo bat, izotz nahiko izotz bota, gin bail zorrota da txikia handia, hori ja bakoitzaren erara, tonika normal bat, eta limoi edo naranjasko asaltxo batekin edo bikin nahikoa. Eta ez du beste misteriorik, ez du beste misteriorik. Gaur egun egia esan, gin tonika prestatzeko sekulako peripetziak egite dituzte eta gauza piloa jartzen dizkiete, baina... Ez da behar. Aizu bat suerte, gin bail honekin, ez genekien eta hemetxe dago, Araban egindako, euneko Araban egindako ginebra berria. Gin bail. Hori da. Itziar, eskarrik asko! Eskarrik asko zuri. Mr. Toni! Ega, pizkanaga. Ari aiz, ja, hau nola probatu beharko dugu, gin bail hori, baina nola aldatu den gin tonikaren kultura, ez? Asko aldatu. Ze garai batean, ginebra izozkoskoak, limoia, tonika eta kitxo. Eta gaur egun ez da ze 8 kuarto egiten duzuen, eta geroz eta... Gehiagoz. Osagai gehiago jartzen dizkiezu, ez? Bai. Hau zein da? Hau da klasikoa, betikoa. Ja. Klasikoa, Eta hau zer da? Zer hau? Enebrina. Aha, enebroa, ez da? Bai, purua. Bai, purua. Bai. Tira, hori da klasikoa? Bai, ginebra gehienak egin da daude enebrokin, enebrinakin. Gero beste batzuk egin da daude, ba hoi. Ba, segi ezagun prestatzen, Hemen ze ari zara? Ba, hontan, inbar deu. Bai, ze ginebra da hori? Bromance. Hau bai ez du nik ezautzen, dena aitortu behar bada, hau berri egiten zait. Mugurdiakin, bai. Abiakin, basoko frutukin, inda da. Bai, Eta hau da, igual, hau mikatzagoa da. Hau da mikatza eta gozogoa. Hau da, principiantentzua. Hau hasi berrientzat. Hau, ja. Iruditzen bazaik klasikoa maira pasako diat. Primera. Eta inprestatu, bien bitartean. Hartu olako bat. Bai. Eta probatu ezatela nahi badute. Bai, karo. Telebisioko lankideok ez gehiegi erakutsi. Gauden orduan, ez delako oso zuzena, baina iro, guztua baduk, probauzak. Lehenengo, zer? Hau duk, aspuruen. Bai. Aspuru edituk, Arabako basuetan deusen honako pinu txiki batzu modukoek, da den frutu edo. Bai. Enebro. Enebrina. Hone egin, Izena, aspuruen. Ez ezke jatuko, Tertuliara etorri eta ale, Bueno, hau preparatu behar dugu Fiber-3 izenako tonika batekin. Bai, esan. Beste dauke, tonika betiko tonika dauke gaza gehiago. Hok dauzkade, gaza gutxigoa. Ja. Finagoa. Aha. Ja. Eta honen zer doken? Ja. Ba, ja, kolorea, ja. Polita. Ja, bai, kolore izugarri hartzen du, eta gainera ez da lertu hori, ez? Toni, eta gaur egun, gaur hemen ezin dugu egin, baina nola da nitrogeno likidoaren kontu hori eta... Kontu hau izango zen. Ja, zen dena, bai. Eraman, probatzeko. Hau da, hasi berrientzat. Bai. Nor da hemen hasi berria, Inigo, adibidez gazte. Bueno, hasieratik pasa nahi duzu dena, etorri ba. Danak aproko juz. Bai, segi zuek, lasai. Bueno, hau izango zen... Gero, igual politikaz galdera ematen ingo izuet, Aldalur? Gero igual politikaz eta, Ja, hori denak edan ondoren, orain arte esan ez dizkiguten kontuak esango dizkigute. Nitrogenokoa. Nitrogenoaren kontu hori, bai. Nitrogeno kontua. Bai. Hau da. Aha. Besterik ez, Ja. Alegia, edalontzia ondo oztutzea. Bestek ez daukari. Ja. Polita gelditzen da. Ni batzuetan pentsatzen dira, Toni, hau dena egiten duzuela, eta enbeste zera, gin tonika, 6 euroan atera beharrean, 12 euroan ateratzeko, 15 euroan, ez? Hau dijo prezioan. Ja, prezioan doa. Hoi da, nirojoa. Zema ginebra klase daude, Toni? Olako premium izenakoak, 200 bat, hola. Ja, hau zerkin prestatu behar duk? 200 esan diak? Bai. Ginebra? Bai. De Dios. Bai. Hau zeinekin, hau preparatu behar dugu. Ja. Pepino. Bai, Hendrix. Ja. Ginebra eharra. Bai. Ona, bai. Eta guk edaten ditugunak ona dituk, ala... Guk, ginebra gehienak. Gehienak. Ona dia. Zergaitik gan? Gehienak Europan inda daude. Ja. Eta hau, gin tonikaren kontu hau, inglesek asmatu ziaten. Bai.
erreginak oso matea omendik, ala intzatesa era. Bai, ala da. Erregina honen, abai, ibaldakipa edo. Erregin honen amak ere asko matea omentzian, baina haiek oso gintoni txikiak atatzen izkitek, ez? Bai, porgatzen dute, gure bai txikiak, Ja, baina Euskal Herrian ohitura diagu edalontzi handietan eta... Handietan? Ze arraio bota dio gaur barkatzak? Zer da hori? Hau, zer da? La Rosa zera bat? Bai. Osto bat? Bai. Ei de Dios. Hau da... Hau da famosuena. Hau da famosuena? Hendrix. Hendrix. Ja, hau ere maita hor da. Zergaitikan pepinokin? Destilazioa pepinokin inda daulako. Ja. Enebrinoa eta pepinoa. Ja. Hala ere, Toni, hau maira pasako diat, baina orain ez aldago modan vodka? Nei esaten ziatek ez, gin tonikarekin atzera eta aurrera ibiltzea, ja, modaz pasatzen hasita dagoela, eta vodka datorrela boladan. Bai, vodka dator esaten dute azkar. Zergaitikan, amerikanoak vodka asko edaten dute. Bai, eta errusiarrek ere, bai. Ez, amerikanoak gehiago. Gehiago, baina zergaitikan, koktelerin. Ja. Ez vodka tonikakin, vodka laranjakin. Ja. Beraiek eusten dute vodka koktelera iteko. Horregatik daukate, lehenengo maila. Bai, Aha. Jendeak ze gin tonik edaten du gehiena, Toni? Gehiena? Bai, zein da gehiena usan zena? Klasikoa, betikoa, limoiaz, Bai. Klasikoa, eske segun. Kalimotxoak segitzen du boladan egoten edo ja pasada? Bueno, gaztenak bai. Bai. Gaztenak kalimotxoa eta garagardoare bai, Aha. Bueno, pizkanaga, hoi terraza hon baten, holako gintonik eharra eateaz. Hori da zolarrea. Zolarrea. Ja. Ikusi. Ze, Fabian? Ondo, Ona da hori? Sekulakoa, inoiz baino beto esan da, sekulakoa. Sekulakoa, mundiala. Eta gazteari zer ditu zaio, Balerdi? Ondo. Ingeniari ere bai, gustora. Zein nobena, ezberdin, danak, ez? Bai. Lehena bizikoa, klasikoa, Klasikoa, hoi da. Erkioa, Toni, eskerrik asko gaur hona etortzagatik, eta gintonikaren kulturaz hizketa egiteagatik. Bene eta eskerrik asko.